Ni tekniko moduen Smart PM-en, azkenean softwarean garatzen den guztia, teknikoki errealitate bihurtzen dugu, bai PLC-a programa bidez, robotak programun bidez, eta hori softwarea gestionetan dozkun dana, errealitate bihurtu. Gorka dekot IMH-etik ikasle moduen etorrita, da ni tutor moduen. Oso flexiblea da, ugaz. Batzar batzuk egiten guz bere tutoreagaz, IMH-eko tutoreagaz. PLC eta robotan aldetik bai nahi dugu bera lantzi eta gai izateko hori programatu da txarto dauzen gauza guztiak ondo egin eta hori eta faktori labean lan egin. Eta bebai almenadeko mekanizauen aldetik makinak erabiltzea eta baita alde egin 3D diseinuak eta esatetxegun hori diseinau gauza bat edo bi edo beste gauza hau txarto da, horren almena bai. Ni mehatzen nago denbora asko Charlie robotan proiektuagaz. Esatetxe tiru lau gauza egiteko eta bera independiente moduen nabil gauza egiten. Gero bai, batzen gara da hori lortu bat dauen egitea eta igual berrikusi bat eman behar txet, baina normalien bere kaguzo. Parte hona deko, bera bai bere pentsa modu edekola, da igual eguneroko lanean hor gabiz murgildute bere gauza egitzen eta kanpoko norbait bere ikusmena gaiagaz guri esatia, ni holan egingo neke. Hau hori beti da positibo.